Edozein kiroletan bezala, arraunean ere, teknika ondo ikasi beharra dago. Gaur, arraunean ondo nola egin behar den ikasiko dugu. Arraunketa desberdinak daude, baina arraunketa batean zein bestean 3 fase daude. Heldu, pasa eta buka. Pala uretan sartzen dugunean, pala osorik tapatu behar da. Tapa pala. Eta bukaeran, pala ateratakoan, arrauna uretatik kanpo dagoenean, lasaiago etorriko gera besoak luzatu, gorputza prestatu eta arnasa hartu. Hau da, pala urazpian dagoenean, azkarrago pasako da, pala uretatik kanpo dagoenean baino. Azpilan bixi eta goian lasai. Ibaian egin arraunean edo itsasoan, eta berdin noski. Ibaian goazenean, arraunketa bakarra erabiltzen dela esango nuke. Hau da, estropada hasi eta amaitu bitartean, ritmo berdintzuari euste zaio, 34, 36, 37 palada inguruan, eta azkenengo minutuan bakarrik, egiten da txanpa bat eta 40 palada ingurutara igotzen da ritmoa. Itsasoan berriz, 3 arraunketa desberdin daudela esango nuke. Bat, brankaz edo olatuen kontra goazenean. Hemen arraunean luze, sakon eta lasai egitea komeni da, olatuen ura txalupa barruan sartu ez dedin. Poparean edo olatuen alde gatozenean 2 arraunketa desberdin daude. Bat, olatuaren zuloan gaudenean, arrauna pasatzea kosta egiten da eta txalupa ez da gehiegin mugitzen. Beraz, orduan, lasai eta pazientziarekin egin behar da. Baina olatua, trainerua bultzatzen ari dela sentitzen degunean, arraunketa bizitzea erresagoa da, paladak gorantz doaz, eta egoki egin ezkero, olatua hartuko dugu eta metro pila bat egingo ditugu olatuaren gainean. Eta 3. arraunketa itsasoan, aldamenetik, amuraz jotzen duenean. Estriborretik jotzen baldin badu olatuak, estriborreko arraunlariek bizkarra zertxo bait estriborreantz botako dute. Hau da, kalka egingo dute. Eta baborreko arraunlariek olatuak baborretik jotzen duenean, baborrerantz kalkatuko dute. Hau da, bizkarra baborralderantz botako dute, olatuaren balantza hori neurri batean neutralizatzeko. Arraunien egiteko estilo edo arraunkera desberdinak daude. Batzuk arraunean gorputza tenteago eramaten dute eta beste batzuk berriz etzanago. Duela 100 urte esate baterako, arraunlari guztiak bizkarra ia ez zuten ezertarako erabiltzen eta lan guztia besoekin egiten zuten, besolana. Gorputza zutik eta arrauna sartu eta atera guztia besoarekin egiten zuten. Duela 30 urte berriz, bizkarraren indarra sartzen hasi zen eta batez ere Zumaia, Orio eta San Juan bezalako arrauntaldeek ikaragarrizko arraunketa luzea erabiltzen zuten eta bizkarra atzeraino botatzen zuten. Gaur egungo joera norantz ote doa? Ea zer dioten gure adituek. Arrankera leheno ikarari gorra izatezan, toletako urreuta egotezian eta gero jendia bilasko jendia izatezan. Orduan, atakatzeko garaia, egun berri golpia egotezian. Ez jakitasuna izatezan. Gure kasua, Luxieta etorri zian, Luxietatik etorri zianian, lauroikoa markadan, ziero aldau zitzaigun arraunketa. Karo, zeitezan, gaur egunien gutxi gara erabiltzen den arraunketa da. Da, pixka gutxi jokun bila eta bukaera ma. Baina ez bukaera ziaro etzan arte eta han palak geho momentu batean indarra galtzeula, baizikan bukaera, petxo ondo bukauaz. Latigazo ona eman, horratzian eta segituan bila juteko aldea. Askozeko modu esan, guretzako. Eta gaur egunean orokorrean hori ibiltzen da. Hor sakreta hondikan ez dago. Gaur egunean, dana berdintzu jarrita daude, arraunkera, eta hor, nondik gaur teknika eta bat hilo behar dira.
Alden neurrin gutxitu, indar negatiboak edo marruskadurak eta guztiak alden da, eta zuk egiten duzun indarra alden neurrian ere aprobetxatu aldezen neurrian. Hori da pixka biomekanikak esaten duena. Gero, hortik hartu eta bakoitzak, entrenatzaile bakoitzak duen ez dakit jakinduriagatik edo orain arte izan duen esperientziagatik esango dizu, egin behar dezuna pixka gehiago etzan edo gutxiago etzan. Edo, anguloak aurreago edo anguloak atzeago bilatzen zera. Eta orduan, esaten dizut, garai batean izaten zian estilo desberdintasuna handiagok, eta orain gehiago uniformeatu egiten dira asko, ezta? Lehen San Juanek etzan ikaragarri ezan adibidez, ia kaelaitikan zatikan izkutatu arte, eta beste kluak San Pedro adibidez alderantziz ikaragarri aurrea jotezan eta gutxiago atzea. Eta orduan aldaketa ikaragarri izatezan bata bestean ikusita, ezta? Orain ja ez da hori ikusten. Uniformeago, askoze berdintxoago dira arraunketa era guztiak.